Ikastaro honen izenburua da Mugazgendiko moneta sozialaren erronkak, eta orduan, bada batetik ezagutzera ematea Mugazgendiko tokiko monetaren sorrerarako egiten ari garen prozesua, abiatuta Euskoak Ipar Euskal Herrian duen 12 urteko ibilbidea arrakastatsua, eta hegoaldera zabaltzeko prozesuan bi esperientzia piloto jarri ditugu martxan, bata Baztanen eta bestea Oarsoaldean, eta hoien berri ere ematea zer lanketa egiten ari geran. Orduan, helburuetako bat da berri ematea, baina bada ere gaur hemen elkartu gehan eragile ezberdinen artean ere hausnarketak eta kezkak eta konpartitzea, ze zailtasun ikuste ditugun, ze aukerak ikuste ditugun, bai, aurrera egiteko eta proiektuaren garapenean ikuspegi guzti horiek integratzeko eta jasotzeko. Orduan, bada kontatzea, baina elkarrera ginean ere aurrera egitea. Baztanen urte batzuk atentugu Euskoarekin harremanetan, bere egunean Arras Baztanetik abiatu zen hausnarketa batean, ikusi zen interesgarria iruditzen zela baztandarrendako tokiko txapon bat Baztanen martxan paratzea. Eta geroztik harremanetan segitu dugu, eta zehazki iganden urtean izan genuen aukera, Nafarroko Gobernuko diru laguntza bati esker, Baztanen Mugazgaindiko txanpon bat ezartzeko lanketa abiarazteko. Eta hor, neurtu genuen bai herritarrekin egin genituen saioetan, galdezikietan eta ea ze interes bazegoen, eta Baztanen ageria eman duen emaitza izan da, jendeak ikusten duela eta apustu egiten duela eta ilusioa pizten duela tokiko txanpon bat martxan paratzea, batez ere lurraldea kohesionatzeko, balio batzuen gainean eragiteko eta tresna gisa Baztane eraikitzeko kasu hortan. Aipatu behar da Baztangoa proba piloto bat dela Euskal Herri mailako ekimen baten barnean, hau da Euskoa edo Euskoaren ezaugarriak izanen dituen Euskal Herri mailako tokiko txanpon bat martxan paratzea aldera. Eta kasu honetan Oarsoaldea eta Baztanen emanen diren proiektu pilotoetan garatuko da nolabait ere Euskoak hegoaldean bete beharko dituen bai egitura funtzionamenduari dagokionez, lege aldetik eta horri lotutako balioen lanketa guzti.